Betiko lez. Gero eta ederrago. Beitu, hain ederra izanez, ostiralean barriro etorriko naizela. Kasu honetan, eskolara, hor, Gaztelu eskolara. Datorren urtean errepikatuko dut. Beitu, ordekot fan batzuk. Kaixo! Pandemia atzean utzi dugu, ez erabat, baina, bueno, gero eta hobeto. Nik uste baikorra izan behar gala. Pasatzeko ondo guztiok eta esan dudan bezala, ostiralean izango naiz berriro eta berriro opatuko diet jendeari ondo pasatzeko, ondo izateko.